Gaurko web mintegian, erabiliko duen sekuentzia hauxe da. Lehenbiziko gaiak kokatuko dugu. Non gaude momentu honetan. Ziberbizikidetza, berez, izan daiteke aldekoa edo ez aldekoa. Orduan, ziberbizikidetza positiboa zertan datzan pixka bat aurkeztuko du. Bakigu ziberbizikidetza arazoa eta arriskoak daudela. Eta indarkeria egoerak ere bai. Zer gertatzen da. Eta bukatzeko berriz hasi gara hezitzaileok zer garatu behar dugun profesional bezala, eta bukaeran, bale, horrein guztiaren aurrean, guk zer egingo dugu. Guazen ba, non gaude? Aurrez aurreko eta lineako mugak, hori da, analogiko, digitala, online, offline, badakizu hemen aipatzeko modu asko ditugula, egingo dugu historia pizkala. Bale, aurrez aurre honezkero, ze adineko kuadrilla bildu gara hemen. Zuzen bidez, salbuespen, guztiok izango ditugu 15 urte baino gehiago. Hor ikusten duzu badela 15 bat. Kuadrilla batek izango du 30 urte baino gehiago. Eta beste batzuk ere 50 baino gehiago ere. Hori guztia zergatik. Pixka bat kokatu behar dugu. Teknologia berriak oraindik ere entzuten dugu eta 50, zenbaki horrek esan nahi duena da nolabait ordenagailuen mundu hori personal mailara hurbiltzen hasi zirela hori dela 50 urte. Horrek esan nahi du 50 urte baino gehiago ditugunok, bizi izan dugula momentu bat teknologia digital hori gabe. Eta denbora espazioak mugatzen zizkigula harremanak. Mugatzen gintuena zen denbora espazioak. Salto handi bat izan zen, hori dela 50 urte, internet hasi zenean gure bizitzetara hurbiltzen. Horrek bai hautsi zituela modu disruptibo batean, espazio, denbora. Eta hori dela 15 urte, iritsi ziren telefono adimenduak. Naiz eta garestia izan datuen bidez konektatzea, baina ja hasi ginen edozein lekutan ginela ere gure esku, gure poltsikoan eramaten konexio bideari. Eta zer esanik ez, hori dela 12 urte WhatsApp iritsi zenean. Hau dena, kokatzen ari naiz gaur komunikazioaren inguruan. Datuak bilduta, emango dizkizuet COVID aurreko datu batzu. Eukiz online ikerketak, COVID aurrean, hori dela bizpahiru urte. Esaten zuen, umeek ia egunero 3 ordu ematen dituztela konektatuta. Bereziki, 76, hori da, lautik 3, lagun eta senedekin hitz egiteko, komunikatzeko. Telefono adimenduak, ikusten dituzue datuak, 9 urterekin ja erdik zuten. 12 begiratzeko puruak eta ja 15-17 urterekin ja guztiek. Beraiekin hitz egiten dudanean, eta esaten dien, zer aldatu da txikitatik orain arte. Teknologia digitala gertzen da, argi eta garbi. Beste ikerketa bat, gazteen euskal behatokian. COVID aurreko datuak, gazteen erdia zegoen 3 edo 4 sare sozialetan. Ia egunero WhatsApp erabiltzen zuten, Instagram eta YouTube. Instagram gehiago emakumeen artean, YouTube gizonen artean. Zer datu gehiago dugu hor? Ikasleek edo gazteek aipatzen dute, 86ek bere etxekoek baino gehiago erabiltzen dutela. Eta hor erdian, ez da gaurko gaia ere, baina aipatzeko modukoa da euskararen egoera. Soilik 15% erabiltzen du euskara saretan. Gehiago emakumeek gizonek baino, eta hori ikusten zuen lurraldeka Gipuzkoan. Ez da gaurko gaia, baina arreta jastzea hor. Teknologia digitala zerbait ematen badigu da komunikatzeko, ahozkotasuna lantzeko bidea, momentuz ez dago bermatua ez edukia, ez bideoiek, eta hizkuntza gutxituen kasuan, euskara bezala, estrategikoa da hori sustatzea. Hau guztiak pixka bat zen komentatzeko. Harremantan gaude etengabe, oroitu, plastilina dena, batez ere gazteak, eta inkluso gu ere bai. Analogikoan, digitalean, modu sinkronoan, modu asinkronoan, eta bereziki hipermedia lenguaia ere bai. Hipermedia horrek zer esan nahi du? Ja, idatzizkoa gainditu egiten duela,